Ariketa honetan eskatzen digute egiteko idazkia zientifikoan eragiketa batzuk. Lehenengoan da zatiketa bat. Gogoratu, zatiketa bat egiteko idazkia zientifikoan egiten dugula dela. Zenbakiak zatitu, hau da, 3,4 zati 1,7 eta 10aren berruen artean berretzen arteko kenketa egiten dugu. 8 ken -6. 3,4 zati 1,7 moten dago 2, bider 10 ber 14 kasu honetan. Konprobatu egiten duke ea hau idazkia zientifikoan idatzita dagoen. Eta gogoratu, 10aren berredurarekin bidatzen dagoen zenbakiak etu behar duela 0 ez den zifra bakar bat, zifra markar ez dana. Vale? Oda, 2,0 edo 1,0. Zifra bakarra izan behar koma horretik, 0 ez dana. Beraz, kasunetan badago ja idazkera zientifikoa. Batzuk, kalkulau diterakoan, zirezki, egin duzue 8 ken 6, 2 eta 2 ipini. Kontu zolakoak atzekin. Nire gomendio da idaztea beti hemen. Goian, berretzen arteko eragiketa, gero eskonfunditzeko. Bigarrenean da batuketa bat. Gogoratu, batu alizateko 10aren berredura bardina agertu behar da, gero faktore komuna atara alizateko. Eta zuek erabakitzen duzue zein ipini. Danak 10 ber -6, danak 10 ber -8, edo danak 10 ber -7. Kasu honetan, adibidez, aukeratuko 10 ber -6, bai? Lehenengoaren. Horren, lehenengo hori bardin geratzen da. 10 ber -6. Ken, 10 ber -8tik 10 ber -6 pasatzeko, -8 gehi 2 egin diogu, bai? Beraz, koma kasu honetan, atzerun zeraman behar dago, txikitu behar dugu zenbakia. Beraz, 0,014. Gehi, -7tik -6 gehi bat egiten diogu, ez? -7 gehi bat, -6. Beraz, handitu dugu berretzailea, beraz, txikitu behar dugu zenbakia. Beraz, 0,21. Vale? Kontuze, hemen dago gakoa. Gero, ametik horrela simplea da. Da, faktore komuna ataratzea, 1,7 ken 0,0 gehi 0,21, dana bider 10 ber -6. Eta hauze, kalkulagailuarekin egin. Eta boten dago, 1,896 bider 10 ber -6. Imagina aukeratu dugula, en bede 10 ber -6 egin, 10 ber -7 o 10 ber -8. Hemen, eratuko zaigu, egokikitu behar izango dugun zenbaki bat. -8, imagina, eratuko dela, hauze. 10 ber -8. Orduan, zenbaki hau txikitu behar dugunez, 1, ipiniz, 1,876, berretzelari gehitu behar diogu, komak emondako saltoak. Beraz, gehi bidenez, -6. Vale? Ulertzen da, azkenengo emaitzan, gure kasuan ja, zifra bakar bat 0 ez dana, dago koma horretik. Beraz, dago idazkia zientifikoan ondo idatzita. 10 ber -6 egin beharrean, egin dagoengo bazan 10 ber -8, emaitza hau izango zen. Eta hau ez dago idazkia zientifikoan. Vale? Idazkia zientifikoan kokatzeko, egin behar duguna koma, bi salto nuntza. Hau da, zenbakia txikitu dugu. Beraz, berretzaileari gehitu behar diogu komak emondako salto kopurua. Bi salto izan denez, -8 gehi 6. Eta, niko nuke organik emaitza.